Badakit, haren erengatik zaudela oraindik. Eta gian ezin dut ezer egin hori aldatzeko. Baina, gutxien ez disimulatu dezakezu. Haren erekin gelditu naiz. Apustuak zabalik jarraitzen du. Eta oraindik zailena gelditzen da. Zer duzu gorkarekin? Uste dut hau guztia handi etorri zaigula eta denbora bat hartu behar dugula. Gaurtik aurrera garai berri bat hasiko da Learon. Eta garai berri honen erakusle, iruditzen zait onena dela hutsetik hastea entrenatzaile berri batekin. Ez dugula begia gainetik enduko, ez da uretan egosita ere. Nire mutila da, beraz moztu zaitez edo zazpikutar. Diskoteka hortara joan behar dugu. Lan egin behar da, zure ametxetako mutila lortzeko? Akilitek zertan zabiltzan? Alaba babesteko eskatu nizu. Ez, gezurra esateko eskatu zenidan. Bueno, uste dut gehienek ezautzen duzuela Larra, ezta? Zure hutsa sentituko dugu. Eta ez da nik... Amets, oso importantea da eskatu dizudana. Saiatuko naiz. Saiatu ez, egin.